Espetxe ereduaren oinarriak adostasun handiz onartu ziren Eusko Legebiltzarrean, eta eredu hori gaur hasi da urrats ematen. Badakigu nora iritsi nahi dugun. Gazteen justiziako euskal sistema harrotasunez begiratzen dugu ispilua da. Hainbat ardatz ditugu gure sailean, genero ikuspegia, biktimentzako arreta, giza eskubideen defentsa, justiziaren modernizazioa eta talde ahulenekiko hurbiltasuna. Gaurtik aurrera, presoak gizarteratu eta laneratzeko bokazioa gehitu dugu. Dagoeneko lanean jarri gara, transizio ordenatua bermatzeko jarraipen irizpide batetik abiatuta. Aldi berean, zigor eta neurri askatasun gabetzaileek eskatzen dituzten jarraibideak eta zerbitzu aginduak ematen ditugu.